Badakik zer esan nahi duen honek, Jean-Baptiste, besarkatu ninduen launak. Esaidak bier, Normandaren indar izigarria Jean-Baptiste. Gilomek haien izkuntza ikasi dik egun kutsi batzuen buruan eta berea berriz ahaztu. Kutsinez ogoi mila soldaldu badatuk Normandar horiek. Baina pier umeak buru xamurrekoak izazten dituk. Erraztasun haundia zeukatek itz berriak ikasteko. Ordurako ordea eta osau ibili ondoren. Albistea kampamenduaren azken etzaren zeudenen engana iritzia zegoen. Saietetik sortu ziren lehen oiuak. Zalbar izagun gaure buruak zioten. Lotario Gurri jaunak ezin geratu izan zuen ikara. Luzea gabi, itztari guztiatan zauden diak irintzika ari ziren zaldiak zaukaka zakurrak. Zoraturik eta zalapartaka nantzirako bidearen bila abiatu nahi izan zuten soldadu guztiek batera. Lorenako armada berre lurraldea defendatzeko asmoz batua oio multzokata bat belaza desigetera zihoan. Alegin dezagun guk ere pier esan nion lagunari. Arabita denda zakatxa petist, az doratu zendera korikari emanaz. Pier, deitu nuen. Esan nahi nion zezala bere arabita, perila ondia zela eromen hartan. Baina zaldi baten anketara erori zen lehenago, lokatzetan labainduta. Gero beste hiru zaldi iragan ziztaizkion gainetik, eta baita hainbat gizon ere. Pierre deitu nuen ostera. Bultzalta bat sentitu nuen orduan, agian gurekin zerbait zeukan soldadu errenarena. Eta lokatzetara eroriz, nire laguna bezala hil nintzen, zaldi batek burua hautsita.